Zentratuko naiz Zarauzko lurperatzean, ze uste dute horren inguruko hitzak izan direla gutxienez guretzat interesgarrienak. Interesgarria izan da EAJ-ko ordezkariak, Elete Andereak esan duena. Nabarmendu nahi nuke ez duela hitz bakar ere esan Zarauzko lurperatzearen kontra, eta argi dago hori oso pentsatuta izan dela, oso nahita egindako zerbait izan dela, zeren eta badaki Zarauzko herritarrak lurperatzearen alde daudela, eta noski Zarauzko EAJ-ko alkatea ere lurperatzearen alde dagoela. Eta hain zuzen ere urtarrilean aurkeztu egin zuen bere lurperatze proiektua, zala 2014ko azterlan informatibokoa hiritan zenbait aldaketekin. Eta beraz, egia da gaur EAJak ez duela esan ezer Zarauzko lurperatzearen kontra oraingoz, akaso bigarren txandan esango du, baina gero bozketan ikusiko da EH Bildu jarritako osoko zuzenketan zer bozkatzen duen. Eta okrez banago, ez baldin badu bozkatzen, PSek bozkatuko duen naren kontra, ezetz esango dio Zarauzko lurperatzeari. Eta hori ere, esan behar da. Eta PSeri, Corcuera Andereari esatea, iruditzen zaizkigula nahiko aitzakia txarrak jarri dituela Zarauzko lurperatzearen azterlan informatiboaren eguneraketa bat egiteko eta behingoz honesteko. Ze azkenean jarri dezun aitzakia nagusia da ez dagoela argi finantziazioa. Eta hori noski egia da. Baina hori ez da izan aitzakia beste zenbait proiektutan sartzeko Jaurlaritza. Esate baterako, gogoratzen dut, Bilboko AHT-aren soluzioa. Zeinetan ez dakigun oraindik Bizkaiko Foru Aldundiak zentimo bat jarriko duen, ala ez. Eta hor ez dago arazorik aurrera jotzeko. Beraz, uste dugu, azterlan informatiboa egin daitekela eta hor ikusi zenbat diruz ari garen eta ondoren begiratu finantziazioa nola banatzen den Jaurlaritza eta udalaren artean, banatu behar bada. Ze karo, galdera bat egingo nizuke. 2009ko hitzarmen bat badago. Esan dezu kadukatuta dagoela. Kadukatu da, baina kadukatuta lege aldatu zelako gero, 2015ean. Atera zen kontratu publikoen legea, eta bertan esaten da, 4 urte baino gehiago dauzkaten hitzarmenak iraungitzen direla. Ja, baina Jaurlaritzak bete zuen bere partea hitzarmen horri dagokionez. Ze hitzarmenan ez etorren bakarrik azterlan informatiboa egitea eta aprobatzea. Eta ez dago aprobatuta. Horregatik, gure osoko zuzenketaren lehen puntuan eskatzen dugun gauza da, Zarauzko lurperatzea eguneratu dadila, bukatu dadila eta aprobatu dadila.